Euskaraz hitz egin, ez hitzen euskaraz ikasi, eta garai hartan guraso batzuk pentsatu zuten, zeo zer egin bartzala, beren neska mutikok ere euskaraz egiteko. Eta ze okurrutu zitzaien, trampa txiki bat egitea. Ze trampa, debekatuta zegoen ez euskaraz egitea, ezkutuan hasi bartzirela euskaraz ikastea. Hola, guraso batzuk elkarrekin bildu, eta etxe batean hasi ziren euskaraz irakasten. Matematikako euskaraz egiten, euskarako liburuak irakurtzen, baina geroz eta neska eta mutiko gehiago zituzten. Beraz, etxe bateko gelan ez ziren sartzen ez da, eta hasi ziren beste leku aproposago baten bila. Ia eraikuntza bat, etxe handi bat erosi zuten. Hori ikusita, inguruko herritakoak ere hasi ziren etorri nahi zutela, eraziz. Euskaraz beraiek ere egin nahi zutela. Eta gutxi ziren haietatik asko izatera bihurtu ziren. Eta ziotako norbetek daki herri hori zein izango zen. Horregizi. Eta ze ikastolataz ari garen? Jakintza. Hori da gure ikastolaren historia. Hizkuntza gabe ezaidazuen nora irteko naizen bazara. Gure arriba hitzen usteko ezan odorgatuak ez gara. Euskal Herria salguna, irabazteko eguna, pazientzia ere aurretik behar duguna. Ezadakizu eskarlatera, eskarlun egiten gaituena. Zer eskare egitzak ere, hizkuntzak egitzen duena. Ezadakizu eskarlatera, eskarlun egiten gaituena. Zer eskare egitzak ere, hizkuntzak egitzen duena. Ezadakizu eskarlatera, eskarlun egiten gaituena. Zabalbideak eta airea gure hizkuntzak alde zaudala. Alagabaia norbait ezagutu da, hori galeko da esculture Boccia tunir o jointera E non pedare ne gitera Marisena Manu asu Oyamae squaleri goshua Jutari gülün triste banua Adios sene en sondua Adios Ibero
nagusi Pariseko bizitzia La Constitution banoazu Argatik behantzen zidazu Zure beriz ikustia Hoy amae cual es mi gozoa Zutarik triste bagoa Adiós ekondoa Jakintza abesbatzakok. Lehenengo txibiritxintxina abestuko dizuegu. Bigarren, uda bukatu zaiguta abestia abestuko dizuegu. Kantuan astera
cuál es mi consuelo. Etarik triste bandoa. Adiós ere etxondoa. Adiós Iberoa.